Festak gure izaeraren zati garrantzitsu bat dira. Herria batu eta aldarrikapenak azaleratzen baitituzte. Erritu soziala da festa. Denborarekin ohitura bihurtzen dugun fenomeno kultura da. Eta herri baten hortasuna eraiki edo eralda dezake. Gizaki talde baten izaeraren ispilu. Euskal festen lehen zantzuak kristautasunaren aurrekoak dira. 20. Mendetik aurrera baina, esanahi erlijiosoa baztertu, eta beste dimentsio kolektibo bat hartu zuten. Egun, musika, dantza, alkola, gastronomia, jokoak eta ikuskizunak dira festetako programen oinarri. Baita beste espezietako animaliak ere. Euskal Herrian, gutxi dira festetan animaliak esplotatu, erabili, edo hiltzen ez dituzten herri eta auzoak. Eta etengabe gertatzen da.